Nafarroak egonkortasunari eusten dio koronavirus kasuen hazkundean 69 positibo berriekin. Nafarroko osasun zerbitzuak langileen osasuna arriskuan jartzen duela salatu du ELA sindikatuak. Labek administrazioak kontratatutako enpresetako lan erregulazioi helegitea jarri die. Zerbitzuak aldi baterako enplegu erregulazioko espediente eragin handiena duen lan sektorea da, espedienten 84 eta eragindako langileen 158. Iruñeko udalak etxe bizitzak itxita edukitzea salatu du hipotekak kaltetutakoen plataformak. Landa garapeneko eta ingurumeneko departamentuak koronavirusa dela eta protokoloa garatu du nekazaritzako salmenta zuzeneko zirkuituentzako. Enpleguak online bidezko 3 saio programatu ditu autokonsumo fotovoltaikoaren inguruan. Udaberriko jaiak bertan bera utzi ditu sortzenek eta udazkenean ospatzeko aukera aztertuko du. Azken egunean 69 koronavirus kasu berri erregistratu dira eta osotara 4.735 lagun kutsatu dira Nafarroan. Azken egunean 16 lagun hil dira koronavirusarekin eta osotara hildakoen kopurua 385 lagunetan kokatu da. Hauetatik 281 ospitalean hil dira eta gainerako 104 lagun ospitalgunetik kanpo. Hil diren 385 lagunen bataz bertzeko adina 82 urte dira. Gaztenak 26 urte zituen eta adin handienekoak 104 urte. Une honetan, Nafarroak 3.227 kasu aktibo ditu, datu hauetan ez dira sartzen hildakoak edo alta eman dutenak. Osasun sailak adierazi du goizegi dela emaitzak ateratzeko izan ere azken astean auniz tes egin dira. Azken egunean, 131 alta edo koronavirus sendatze eman dira Nafarroan eta denetara izurrite erregistroak egiten hasi zirenetik 1.123 lagun sendatu dira. 1.185 persona ospitaletan daude aintzineko egunean baina 13 lagun gehiago eta hauetarik 128 lagunek behar izan dute zainketa bereziko unitateko laguntza. Une honetan 53 lagun daude zainketa bereziko unitatean. 266 lagun daude ospitalean arreta normalarekin eta 81 eri beren etxe bizitzetan artatuak izaten ari dira ospitaleko jarraipena eginez. Azkenik sintoma gutxirekin artatuak izaten ari dira beren etxeetan erien 187. Nafarroko osasun langileen 4,7 koronavirus positibo eman dute, hau da 15.000 langiletatik 708 profesionalek gaitza jasan dute. Oinarrizko osasun zentroko datuei erreparatuta, Allon 10 koronavirus kasu berri konfirmatuta daude, Alsasun 19, Ameskoasen 7, Ansoainen 48, Ahoizen 36, Arangurenen 81, Artaxoan 102 kasu, Auritzen 3 kasu, Azpilagainan 301, Barainainen 147 Berriozarren 69, Buñuelen 44, Burlatan 178, Buztintxurin 60, Karkastillon 12, Kaskanten 28, Aldezarra, Zabalgunea batean 76, Txantrean 157, Zintruenigon 26, Korellan 54, Donesteben 16, Elizondon 43, Ermitagainan 110, Lizarran 24, Etxarriaran azen 26, Uharten 86, Bigarren Zabalgunean 212, Irurzunen 16, Iturraman 119, Leitzan 2, Lesakan 7, Lodosan 27, Losarkosen 3. Mendillorrin 56, Milagrosan 85, Noainen 81, Herriberri Oliten 23, Orkoienen 29, Peraltan 44, Garesen 40, Arrotxapean 154, San Adrianen 105, Sanduzelaien 82, Donibane auzoan 283, Zangotzan 81, Sarrigurenen 75, Tafaian 243, Tuteran 102 eta 83, Ultzaman 7, Salazarren 3,
Baltierra Kadreitan 17, Bianan 9, Bilatuertan 7, Atarrabian 65 eta Zizurretxa bakoitzen 125. Nafarroko osasun zerbitzuak langileen osasuna arriskuan jartzen duela salatu du ELA sindikatuak. Auzitara jotzea aztertzen ari da sindikatua, osasungintzako langileak materiala berrerabiltzen ari direla ohartaraziz. ELAk adierazi du Nafarroko osasun zerbitzuak bere langileen osasuna arriskuan jartzen jarraitzen duela eta adierazi du legezko bideak aztertzen ari dela. Beharrezko neurriak emango direla bermatzeko eta langile guztien osasuna babesteko. Sindikatuak ohar baten bidez jakinarazi duenez, azken egunotan agerian geratu da ahal badabintzat Nafarroko osasun zerbitzuko langileen osasuna bermatzeko aurrikuspen falta, eta erakundea behar den babesa bermatzeko egiten ari den kudeaketa arduragabea. Zentzu horretan, ELAk azpimarratu duenez, 2 maskara partida banatu ditu, bata iraungita eta bestea akastuna, eta horrek arriskuan jarri ditu Nafarroan osasun zerbitzukoen lan egiten duten langileria. Gerora partida bana jasotzeko agindua eman arren ez daki maskara horiek guztiak kendu dituzten. Gainera langileen erabileraren trazabilitatea zehazteko gai ez izatea onartzen du. Horri buruzko neurririk hartu gabe adierazi du sindikatuak. Sindikatua salatu du halaber materialak berrerabiltzen dela. Horren adibidetzat jarri du batak berrerabiltzen direla eta garbitzera bidaltzen direla irizpide gisa hartuta ikustegiko langilek beraiek erabakitzea azkenean bata hoiek berrerabil daitezken. ELAren iritziz hori guztiak gutxi baliz eta gobernuak berak landutako albiste baten gaia hoien guztien berri emateko sindikatuekin bilduko zela jakinaraziarren, sindikatuetako ordezkariei jakinarazi zaie ez direla bilduko segurtasun arrazoiengatik. Hori dela eta sindikatuak adierazi duenez, langilei eta ondorioz osasun zerbitzura joan behar duten herritarrei ematen zaien arriskuaren aurrean, langileen osasuna bermatzeko neurriak aztertzen ari dira. Bestalde, ELA sindikatuak adierazi duenez, test azkarrak egiten hasi baziren ere geldiaraziak izan dira, egiaztatu baita lortzen diren emaitzak ez direla baliozkoak. Halere, azaldu duenez, ez dira PCR-ak egiten ari, hau da kutsadura indizia egiaztatzeko probak are gehiago kontuan hartuta ez direla beharrezkoak. LAB sindikatuak Gabontan hasi da enplegua aldi baterako erregulatzeko espedientei helegitea jartzen. Kontratu publiko dituzten enpresek aurkeztu dituztelako. Espedienteak atzera botatzeko eskatu dio sindikatuak administrazioari. LABek ohar bidez adierazi duenez enpresa horiek eskualdeko eskola jantokietako eskola garraioko, garbiketako eta kirol kudeaketako zerbitzuetakoak dira. Lehen bi sektoreek hezkuntza sailari eragiten diote eta kirol kudeaketak eta garbiketak berriz hainbat administrazioari adierazi du. Sindikatuak ziurtatu duenez, sektore horietako enpresa batzuk lan erregulazioak kendu dituzte jada enpresa batzorden bidez eskatu dugun bezala, baina horietako hainbatek gure eskaerari kasurik egin gabe haiekin jarraitzea erabaki dute. LAB sindikatuak adierazi duenez ez da harritzekoa izan ere behin baino gehiagotan eskatu diogu Nafarroko gobernuari horri buruzko jarraibide argi bat emateko eta administrazioak kontratatutako enpresetako lan erregulazio guztiak baztertzeko, baina ez dio kasurik egin gure eskaerari eta lehen instantzian lan erregulazio horietako batzuk ere onartu ditu, enpresa bakoitzari bere irizpidetan oinarrituta jarduten utziz. LAB sindikatuak azaldu duenez, martxoaren 25 foru lege dekretuak kontratua automatikoki etetea eta halako badagokio kalte ordaina jasotzeko eskubidea ezartzen du. Beraz, enpresa horrek ezin du aldi baterako enplegu erregulazioko espedienterik eskatu, bere kontratua etenda dagoelako eta soldata gastuak kalte ordain gisa ordainduko direlako. Sindikatuen ustez Nafarroko gobernuak bere gain hartu behar du egoera horren ardura, izan ere, horren inguruan argitasun gutxi eragiten ari dena da, enpresak zer egin aukeratzen ari direla eta horietako batzuk langile guztiak lan erregulazioetara bidaltzen ari direla. Gainera, LABek aipatu duenez, sektore horien ezaugarri prekarietatea da, lanaldi partzial oso txikiak dituzten lanak eta plantilla gehienak emakumeak dira. Sindikatuaren arabera, kasu horietan gobernuak babestu beharko luke langile horien egoera, ez luke onartu beharko lan erregulazio horiek
tramitatzea eta langile horien guztien soldatak eta kotizazioak bere gain hartu beharko lituzke. Bere esku dago, hilean 300 edo 400 euroko soldatak dituzten langilei langabeziara 70% kobratzen ez uztea, gaineratu du prentsa oharrean. Zerbitzuen sektorea aldi baterako enplegu erregulazioko espedientien erten 84% da eta koronavirus pandemiak eragindako geldialdiak langile guztien 55% eragiten die. Garapen ekonomiko eta enpresarialeko kontseilari Manu Ayerdik prentsaurrekoan eskaini ditu datuak. Jarduera sektorearen zonifikazioaren eta enpresa tamainaren arabera banakatuta. Martxoaren 13 geroztik lan zerbitzuak 6.585 espediente erregistratu ditu guztira eta horren barruan 55.486 langile sartzen dira. Generoaren arabera erregulazio espedienteak eragindako 55.486 personetatik 34.114 gizonak dira. Hau da, 161 eta 21.372 emakumeak, hau da, 128. Aurkeztutako enplegu erregulazioko espedientien 89%ak lanpostuei eusten die jardueran berriro hasi arte, alegia eteteko edo murrizteko ertea da. Erregistratutako espedientien kausari erreparatuz gero 83%a ezinbestekoak dira, aldiz gainerako 6,4% ekoizpen kausa tekniko antolakuntza eta edo ekonomia arlokoak. Zerbitzuen sektorea da kalte gehien jasan duena erregistratutako espedientien 84%arekin, hau da 5.552 kasu, eta kaltetutako langileen 45%arekin 30.780 persona. Jarraian industria dago espedienten 10%ekin 673, baina enpleguan ere eragin oso handia izanik 22.622 persona langileen 40%. Askoz ere urrunago dago eraikuntza espedienten 5,2 iristen da, 345 lagun eta kaltetutako langileen 3,22arekin 1.784 eta azkenik lehen sektorea aurkitzen da erten 0,82arekin 15 kasu eta kaltetuen 0,16arekin 87 persona. Jarduera adar zehatzagoetara jaitsita ibilgailu motordunen fabrikazioak du erte gehien. Kopuru osoaren 21%, jarraian janarien eta edarien zerbitzuen adarra dago 14% eta distantzia handiagora, txikizkako merkataritza motordun ibilgailuak eta motozikletak kenduta 5%. Zona geografikoei dagokionez eremu nagusiak tartean Iruña herriak hartzen du espedientien 72%, 4.152 eta langileen 67%, 37.612 langile. Ondoren Ebroko ardatza dago kaltetuen 14%ekin 8.227, jarraian Nafarro Atlantikoa 5.251 langile, hau da 9,9%, erdialdea 3.784 langile 6% eta Pirinioak 472 persona 0,8% aurkitzen dira. Kaltetutako langileen erdia 47%, enpresa txikietakoak eta mikroenpresetakoak dira. 50 langiletik beherakoak eta hoien erteak aurkeztutakoen 85,7% iristen dira. Iruñeko Aldezarreko hipotekak kaltetutakoen plataformak salatu duenez logela batean familia pilatuak dauden bitartean Iruñeko udalak 100 etxebizitza huts baino gehiago ditu udal titulartasunekoak. Ohar baten bidez, Aldezarreko hipotekak kaltetutakoen plataformak nabarmendu du Iruñan 100 familia bizi direla gela batean pilatuta, gehienek guraso bakarreko familiak ardurapean adingabeak dituztenak. Higiene baldintza minimoetan bizitzea ezinezko ikusten dutenak eta birusa kutsatu gabe eta inguruan dituztenei transmititu gabe mantentzeko aukerak oso konprometituta dituztenak. Bitartean pandemia hau jasaten ari dela gezurra badirudi ere Iruñeko udalak bere jabetzako 100 etxe bizitza baino gehiago itxita eta hutsik mantentzen jarraitzen du, azpimarratu du plataformak.
Zentzu horretan Aldezarreko plataformak gogorarazi du konfinamenduaren hasieran bai udalari bai Nafarroko gobernuari logela batean bizi diren 80 famili baino gehiagoren zerrenda bidali ziela, gehienak guraso bakarrekoak eta adingabeak dituztenak. Plataformak bere buruari galdetzen dio nola den posible udalak pisoak itxita edukitzea eta pertsona hoietako asko adingabeak gela batean giltzapetuta egotea eta nola nahi duten eskatutako higiene baldintzak mantentzea eta aurrek eskolako lanak egitea. Guraso guztiei entzuten diegu konfinamenduko hainbeste egunek beren umei ekar dizakieten arazo psikologikoi buruz hitz egiten. Adierazi dute eta galdetu dute ea norbait horrelako pilaketa baldintzetan bizi diren hoietaz arduratzen ari den. Landa Garapeneko eta Ingurumeneko departamentuak koronabirusa dela eta nekazaritzako salmenta zuzeneko zirkuituentzako protokoloa garatu du. Dokumentuak Nafarroko osasun publikoaren eta lan osasunaren abala du eta bertan gomendioak, jarraibideak eta neurri zehatzak jaso dira. Herrietako azoka, plazetan, konsumo taldetan, zein ustiategietako salmenta zuzeneko zerbitzuak osasun berme guztiekin eskaintzeko. Tokiko merkatuen kasuan departamentoak udalei eta tokiko ekintza taldei helarazi protokoloa bertako entitatek ekintza hori berreskuratzeko asmoa badute lagungarri izan dezaten, eta hala egungo egoeran beharrezkoak diren osasun berme guztiak bete ditzaten. Nabarmentzekoa da oreka, hau da ostalaritza, jatetxe eta kafetegiak bitartekoaren bitartez produktuak saltzeko izandako jaitsieraren aurrean herrietako merkatuak eta tokiko plaza direla baserritarrientzako salmentarako bide nagusiak. Protokolo honek helburua du sektoreari galera ekonomikoak saihestu eta elikagai freskoen galera ekiditea, ekoizleen jarduera babestea, zein segurtasuna eta osasungarritasuna bermatzea. Nafarroko gobernuak Nafarroko enplegu zerbitzu Nafarlan sarearen bitartez 3 saio masterclass online antolatu ditu autokonsumo fotovoltaikoaren inguruan. Batez ere langabeentzat izango dira, guztira 150 lagunentzako plazak izango dira. Saio bakoitza 50 lagunentzat eta asteazkenetan egingo dira hotz, apirilaren 22an eta 29an eta maiatzaren 6an. Eman buelta bat izeneko eskaintza koronavirusaren osasun krisiaren aurrean Zeniferrek energia berriztagarrien erreferentziazko zentro nazional moduan antolatutako programazio berrian kokatzen da. Ikastaroak arratsaldeko 8:00 7:00 bitartean egingo dira. Bertan instalazioak araudiaren aldetik aztertzeaz gain, instalazioen diseinu eta gauzatzeari buruzko xehetasun teknikoi buruzko informazio emango da. Inbertsioaren eta errentagarritasunaren ikuspegi ekonomikotik aztertzearekin batera. Gaiak lantzeko bideoak erabiliko dira streaming saioak egingo dira adituekin denbora errealean, elkarrera egingo da eta jolasak ere gauzatuko dira gai horiek ezagutzeko eta hoien gaineko galderak egiteko. Sortzenek bertan bera utzi ditu urtero udaberrian antolatzen dituen bi jaiak apirilaren 28an zein egitekoa bat Sakanan eta maiatzaren 17an bestea Mendillorrin. Guraso elkarten federazioaren asmoa eta nahia bi jaio hauek udazkenean egitea da, baina koronavirusaren epidemiaren garapena ikusi beharko da erabaki irmorik hartu aintzinetik. Agiri batean Sortzenek esan du bizi dugun egoera larriak koronavirusaren eraginez eta bizitza osoan bezala ondorio izugarriak ekarri dizkiola hezkuntza eremuari. Hezkuntza komunitateak eskola presentzialak apurtu eta udaberrirako programatutako jarduera gehienak geldiarazi behar izan ditu azpimarratu du. Hori dela eta besarkada bat helarazi die eskolako ikasle, guraso, irakasle eta langile guztiei. Halaber, Sortzenek defendatu duenez pertsonak eta ikasleak ikastetxean jarriko dituen hezkuntza eredu berri bat behar dugu, hezkuntza komunitatearen benetako beharrak zaindu eta aseko dituen hurbileko eredu bat, behetik gora eraikita dagoena.